Isirik nago harriluna, oiunutu bat galgatzen. Isirik paper horri askeak, izkiminak asaldatzen. Isirik lotxak dituzten haiek, izan aski ez pazen. Isiltasunak ez du ordea, gertatu zena aldatzen. Postezea, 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 denantza. Postezea, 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 denantza. Isilarazi ziren ahotxe, inoiz baino ozenago. Oiu egiten duten aiz eta 80 urte igaro. Ezin ukatu, ezin ahaztu, ezin isildu gehiago. Herri hau bere galde ikurren, erantzunaren zain dago. Postezea, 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 denantza. Postezea, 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 denantza. Irilaren 14, Eibarko udaletxian, errepublikar bandera, harro mugitu aizian, horrek ordea ez zuen, gehiegi iraun agian. Fasistak elkartu eta triskantza egin herrian. Horrela ibiltzen ziren guztiak ziztu bizian. Aitonak mendi aldera familia utziz etxian. Herriagatik bizitza utziz trintxera atzian. Herriagatik bizitza utziz trintxera atzian.